Bideo honekin ikusiko dugu hezkuntza aplikazioaren pop-up leioak nola gaitu, eta hori ikusiko dugu nabigatzaile ezberdinekin. Hasiko gea Firefox nabigatzailearekin, eta hemen joan beharko ginateke tresnak aukerara, eta hor aukerak sakatu, eta hemen ikusten ditugun fitxetan edukiak, eta desgaitu beharko genuke blokeatu pop-up leioak. Eta hor, ados, sakatuz, lortuko genuke. Internet Explorer erabiltzen badi dugu, joan beharko gineteke herramienta aukerara, eta hor, opzionaz de internet, eta ondoren, fitxa desberdinen artean, privacidad aukeratu, eta hemen desgaitu, aktibar el blokeador de elementos emergentes. Eta hor dun, aceptar, eta egin da eukiko genuke. Bestalde, Google Chrome aukeratzen baldin badugu, hemen pixka bat konplexoagoa da, eta hau bideo baten bidez ikusiko dugu. Eta hemen, joan beharko gineteke herramientas eskualdera, eta hemen preferentziaz. Ondoren, avanzada eskualdean, configuración de contenido sakatuko genuke. Eta bilatu beharko genuke pop-ups eskualdean, eta hor, permitir que todos los sitios muestren pop-ups. Eta horrekin nahiko litzateke, hori leio hori itxi, eta ja gordeta egongo litzateke. Eta hausia da dena. Hemen ikusten da, nola gordetzen dan. Eta